barkatu, gaizki esan. Iaz estreno zen euskerazko literatura. Lehendik ere poesia liburuak idatzia zituen gaztelaniaz, eta iaz idatzi zuen euskeraz bere lehenengo liburua, novela bat, etzen biruagatik izenekoa. Iaz atera zen, ezta? Bi urte. Osea, amalau. Nola pasatzen den, barkatu. Eta, haur literatura ere probatu nahi zuela, eta bilduma bat badugun ez guk, eta zer izenekoa, desberdintasunen onarpen eta indikazioa dana, esan zigun, badut gai bat bilduma horretarako. Eta Mari Mutilan ez eta zikasuna aurrera, politea da. Eta, baina ez da nahikoa gaia lantzearekin, beretan ipuin politea egin behar duzu. Oda, ez du, helburua ez da pedagogikoa, ez da nagusi pedagogikoa, baizik eta helburua da, historia ederrak eskaintzea. Eta, nik uste lortu duela, bai historia eder bat eskaintzea, eta bai gaiaren inguruan pentsaraztea edo pedagogikoa. Esplikatu duzu. Eskerrik asko. Xaberrek esan duen bezala, nik bilduma ezagutzen nuen, eta gai hori batean, esan duen, kontaz itein nahi dut, ez? Baita ere gogo handia nuelako, eta momentu hortan Xaberri planteatu, eta eskerrak eman behar dizkiot aukera emateagatik, ez da? Eta gero patxi gaio ere, egin dituen marrazkiak iruditzen zaizkitzua harriak. Berarekin ere lan polita egiteko aukera izan dut. Eta, historia kontatzen duena da, aurkezten dugun Jone Neskato Mari Mutila, eta bera ipuina hasten da justo bea konturatzen denean Mari Mutila dela. Berez bada mutilenak omen diren gauzak gustoko dituelako, baina bere nortasunarekin bat egiten du, zerbait oso naturala da, ezta? Baina momentu batean, eta ipuina puntu horretan hasten da, bere futbolkide batek esaten dio Mari Mutila. Eta bera konturatzen da momentu horretan, iraina bezala erabiltzen ari dara. Hitza berez ez du zertan irainetzen behar, baina nola erabiltzen duen eta intentzio txarrez edo erabiltzen du. Eta bera baita ere konturatzen da zergatik egiten duen. Egiten du, berak bere lagunak baina beto jolasten duelako, jokatzen duelako futbolean. Orduan, bere reakzioa da, tristura, txipena eta bakarrik gelditzen da. Personaia da, hausnarketarako joera bat du. Eta ipuina kontatzen duena, niretzako importanteena da bere prozesua. Bere hausnarketa eta nola horri buelta emango dio. Nola konturatuko da, gizarteak bere kideen bidez, eta gero beste zati batean gurasoen bidez, nola presionatzen dituen personak erabatea izateko. Eta nola bere prozesu horretan horri buelta eman eta indartuta aterako den, ez? Batzuok urtetan egin dagun prozesua berak egiten du bilgunean nazieran, ez? Oso epe laburrean. Egun batean. Hasteko goizean, gertatzen zaio hori... Ipuinen magia. Bai, da, hasieratik, ez da tragikoa bat ere, gainera humorea ere erabiltzen dut, eta hasieratik bera ahulduntzen da, ez? Hasteko hori, ahalduntzen da. Aitza. Orduan, goizean hori esaten diote eskolan, eta gainera bere ondoan eseritzen den neskak esaten dio, laguntzeko edo, esaten dio, ez zara Mari Mutila, zu neska polita zara. Eta orduan, bigarren gauza batetaz konturatzen da. Gizarteak, bere lagunak eta berarentzako kontraesana ez dana, hau da, Mari Mutila izan eta polita izan, zeberak esaten du, bai, polita nahi zela, baina Mari Mutila ere bai. Besteek ez dute berdin dut. Eta hor, gai hori, netzat hori lantzea importantea zen. Nik uste dut, hortaz ez dala asko hitz egiten. Eta askotan Mari Mutilak edo rolatik ateratzen dian beste personak, ez? Bai, onartzen ditugu, baina ez dira ederrak, ez? Eta, ipuinak ere hau lantzen du, ez? Hori hasteko gelan, eta gero aitonarekin bazkaltzen du, eta aitonari kontatzen dio, oraindik ez daki oso ondo zer gertatzen ari den, zergatik ditu dioten Mari Mutil, intuizio horiek baditu, baina aitonarekin hitz egin eta gero aitonak lagunduko dio pentsatzen eta marketa prozesu horretan. Eta egiten du istorio baten bidez. Nik uste dut literatura askotan, hori da bere funtzioa, ez? Historien bidez, gauzak empatiaren bidez, eta
komunikatzea, ez era moralista batean, baizik esperientzien bidez.